Beldurra, bai, eta horrela egon nintzen ataritik 3 metro aldendu gabe ordu betez. Honena da, gala bukatu zenean, Elisabetekin soto jatetxera joan nahi nuela eta eskenekien helbidea. Elisabetek esan zuen, hor aurreko internet kafean bilduko dugu. Sinetxiko didazu esaten badizut internet kafera sartu eta inork ezidala begiratu ere egin? Jakina ezetz, aurre iritziek indarra handia dute, dena den toki batzuetan hobe ez sartzea. Badakizu gure herrian ez dugula beltzik ikusi duela gutxi arte? Benetan? Bai, baina begira nola diren gauzak. Orain populazioaren 5% dira 9.000 biztanleko herritxo batean. Herriko gazteek ez genuen itsasora joan nahi eta haiek dira orain arrantzaleak. Nolatan hori? 2001ean eskaria egin zuten armadorek arrantzaleak behar zituztela eta Senegaldik etorri ziren. Han, itsasorako ohitura handia dago, Dakarren batez ere. Zerer nominka herrikoak dira gehienak. Polita da, herriaren izenaren esanaia, itsasoko jendea. Itsasoko jendea, Siria sartu dizutela uste dut, idazleok dena ikusten duzue horren polita. Txantxetan ari naiz, baliteke horrela izatea, zer herria mugitzen den herria da, horixe zioen behintzat Zengorrek, eta hortik itsasoko jendearena. Kubako Dos Amigos horren antzekoa da marinel horien ibilbidea. Lehenak kontratuarekin etorri ziren, baina gero beste batzuk kaiukoetan Mauritaniatik Kanariar irletara igarota. 50 gehiago lagun ontzi txiki batean. Sorterik bada, bidaiak 12 ordu iraungo du. Iluntzeko 7etan atera eta goizeko 7etan iritsi. Baina batzuk egunetan egoten dira itsasoan noraezean.